Arratsaldeon, azaroaren 24a, azaroko oizko udalbatzai ekingo dixau, eta erregu galdereta heldu aurretik 7 puntu eukiko ditugu gaurkoan. Batetik aurreko bilkurako akta pasatuko deu, ondoren udaleko erabakita kudeaketaren berri emango deu. Hirugarren puntuan, Mutrikuko herritarrek babes dikearen luzapena onartu edo aztertzen duten erabakitzeko erreferendum eskariai erantzuna emango dixau. Laugarren puntuan, Deba Kosta eremuko gizarte zerbitzuen prestazio zorroaren baitako lankidetza hitzarmena Mendaroko landa eremuko etxebizitzaren erabilerarako ekarriko deu, maira. Bosgarren puntuan, diru bilketako alorreko zenbait erreziboren SSTA plantatuko da. Seigarren puntuan berriz, azaroaren 25 emakumeenganako indarkeriaren aurkako eguna erakunde adierazpena. 7. puntuan, abenduak 3, Euskaren eguna erakunde adierazpena. Eta ondoren, esan bezala, erregu galdereta sartuko ja. Beraz, dakau deialdi izan ez dakau ondupen itxafetxi, ez da? Dakau urriaren 27ko udalbatzaren bilkurako akta, bai? Hori zuzenketa etxeko, bai, Joseba. Beraz, aktan inguruan, zehoz esatekoik? Nigo, ez da. Beraz, urriaren 27ko udalbatzaren akta onartuta. Udaleko erabaki eta kudeaketan berri ematekoan, urrian emandako alkate, hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenak ditugu. Jaso dezue, deialdiakin batea, alkate bazpenetan, oharrik komenteixoik, nigo, zare? Alkate? Barkatu. Alkate bazpenetan. Barkatu. Hirigintza bazpenetan? Bai, hori, barkatu. Bai. Hirigintza bazpenen hor daude bi ebazpen, Kasakanpo inguruko, Kasakanpo eremuan egin diren aktuazio baten inguruan. Bata da begiratoki bat konpondu eta interpretatu, eta beste bat dala, begiratokia konpondu luzatu eta interpretatu, eta bestia da interpretazio panelak jarri. Bat bite hiru. Hori da. Kasakanpo eremua, babes bereziko eremua hor bertan. Osea, dekretuan agertzen da, onartzen da, babes bereziko eremu bat dela. Orduan, horko aktuazioak, gure ikuspuntutik behintzat, eta uste du legez, plan berezi bat eskatu beharko lukela eremu hortan. Orain arte, plan berezi bat, proposatzen den plan berezi bakarra, dakigun bezala da, Zubizarretikan itsaso arte. Teorikoki, puertos edo kostasek edo biok partekatzen duten eremuan. Guk beti defendatu izan dugu, plan berezia beharko litzakela Saziola arte. Orduan, ebazpenak irakurtzen entera gara aktuazio hontaz. Orduan, ez dugu ikusten legezkoa denik olako jarduerak eramatea plan berezi bat egoten ez den artean. Eta hori nahiko genuke aipatu. Esatezu antxe jakin dezuela, baina Kasakanpoko begiratokiena egun, batzorde baten badakitz baietz, bitxan ere esango neuke baietz, baina hau hirigintzatik pasauta badu, Debak indako proposamena, gure agentziatik ere eskatu zeuen txostena, esango neuke gure arkitektuaren txostenare badauela. Edozein kasutan, oain ez dugu argitxuk hori, baina urrengo batzordeako preparatukeu, eramango dugu espedientia. Kontuan urteko bai. Baina hirigintza batzordean pasautako gaixa dago, Esango neuke, behiratu buruz nabil neu ere, baina, behiratuko dugu eta... Eta, hirugarrenik dakauz,
gizarte ongizateko ebazpenak. Zoze hortan. Erki. Beste kudeaketa kontuetan, aipatzekuak, aurrekontuen lanketan lehenu ere esan da gehatu zen, aurrekontu lanketan aztekoa ginala, hasi ginala, dagoeneko ja bi bilerare inditzugu, aurrekontuen lanketan ari geha, datorren astelenian ogasun batzordia etxeko gehatu ginen, eta hurrengo ostegunian, abenduak batian, gauzak ondo bintzat. Zandakua, abenduaren batian beraz, udal batzen goen duke, aurrekontuak gai hartuta. Hori esan da, esan baitxare egainaneko frontoia bakizue, horre estaltzeko proiektua eta lantzen da ibilinean, agertu zala lur kutsatuan arazua, eta enpresa batekin, Geiser, izeneko enpresakin hasinan lanketan, emaitzak ekarri zituen, oandik ere txostena eta bidaltzeko daka, jasotakoen partekatuko, Eta, pixkat notizia honak eta notizia txarrak doz, notizia txarrak danok pentsatu ginkena lur kutsatua agertu dela, eta notizia hona edo pentsatzeko izan zeiken eremua baino konzentrago dauela, ezta? Alare horren kudeaketaten beharko da, lur kutsatua dan aldetik, zela da, ze plan, arrisku planak eten beharko dira, baina, bintzat, gauzak estos egon zeik ezen bezain gaizki. Esandako moduan, txostenak eta jasotzen ditu unian partekatukeu eta biharko balitzere bileran bat edo ingo dugu informatiboa. Hori esan da, lehenu ere aurreko udal batzan edo komentatu gendu, Next diru laguntzak eskatu gendu zela, 4,8 milioi euro eskatu zian komenduko proiektuako, komendua birgeitzeko, eta ohandikan ere komunikazio ofizialan zain baldin bagoz ere, erdi isa inguru edo jasoko dela aurreratu digute. Hori ere esandako moduan, komunikazio ofiziala dakaunean ingo dugu. Kopuru zehatzak eta komunikatu. Horrekin batean, ez diru laguntzakin batean, PIREP eta DUS, Europako fondu eta eskautadoz beste bidei alditzan, 2,8 milioi eurore eskatuta doz, eta horreko handikan ebazpenak atea gabe daude, eta horre, pixka zain. Horrek aiatzen dianean ere, komentatuko dugu. Beste kontu bat, moila pasauta, moilako obreta pasauta, jaurlaritzatikan jaso dugu komunikazioa jakina hasi digute, ze fitotan, diaztekoa datorren hastian? Datorren hastian aztekoa diala Markinako kanteratik harrizak eta ekartzen, eta hasiko dela kamioien mugimendua. Eta horrekin batea, eskatu zixaun, eurak aurreko zitxazakaen, izketaldi horietan, eskatu gendula, eta ja dagoeneko aurrekestu digute, obretan zer etxen da, obra bat hazi aurretikan, zuinketa akta, ez da? Akta erreplanteo, ez da hori, baina helburua badaka hori, egin dugu bideo sartu eta planotan jaso, erabiliko duen bidian egoera. Gero lanak eta maitzen dianean, horre kaltiak eta ongo balia lehen eratzeko. Hori ere entregatu dugu, ustetek gehiatu inala pasatuko gendula, pasatu jasoko dezue, emelez. Hasiko diala, aurki. Eta azkenik, pixkat egunotan, herrixan, rebuelu edo sortu duan, itoiz pelikulian grabazioan aritu diala, diardutela, oain momentuan ere Venezian, esan die, plenua matxuta nahi behu juteko. Esan dizuet, igual ez ez, eta ez, grabatzen haidia, zapatuan ere ingo ditue toma batzuk eta
moialdian, eta abisua, bide batez gaur goizian eman dielako abisua, zapatu goizian, 9:00-etatik 3:00 bitxartian, ez dakiz ze ordutan izango ian, baina kanpandorreko kanpaiak somatuko itxugu tilindolonka. Pelikulako, kanpai soinuaketan editzuelako, eta esan zian, jo, Joseba, importanti izango zen komunikazioa, bestela jendia zoratukoa. Eta horrean, Alberto dakaunez, Albertok emango dugu horren berri. Ez dagoela ez bataioik, ez eskontzaik, ez jairik, hoxe, pelikulako. Eta, itoizekin amaitzeko, baitxare, aprobetxatuz, interneten ere bagabiltzala zabaltzen daola, onozko ia danok jakingo duen bezala, grabaziotan, ibilidian hortan, gitarra bat galdu da, galdu esango dugu, eta balixo ekonomiko txikiko gitarra bat izan da, balixo sentimental handikoa danez, baten batek entzutzen badu, baten batek topatu dola gitarra bateo, gitarra hori udaltzainetan entregatzeko eskatzia, ez da. Erki, horrek esan da, parkatu, Mollako kontuak esan ditu kamioinak, baina baitxare, danok ikusiko endun, txabolak ere hasitza du dela, pasatu ziguten proiektua, uste partekatu bendula, eta agertzen zanez 4 hilabeteko lanak izango dira, beraz, pentsatzekoa da, martxoako edo amatxuta egotia. Garbiketa lanakein eta gero espazio horiek eta proiektuen arabera amaitxuta. Horrek esan da, Aitor? Kirolai lotuta, Kirol Galaren 10. edizioen goreo abenduan 17an, urtero bezala, kirolari honena, kirol talde honena, kirol ibilbide honena eta kirola aipamena emangoria, aipamenak emangoria, azken finean, urteroen da bezala, prozeduria, kirol talde guztia parte hartu dute bosketan, eta alderdi politiko guztiak ere, bosketan parte hartu dugu, eta azkenian erabakireu zeintzu eman aipamen honek. Esan bezala, 10. edizioa abenduaren 17an. Garapenai lotuta, Gabonetako kanpainaren martxan jarrikeu abenduan, 52 merkatari, ostalari parte hartuko dugu, kanpaina hasiko da abenduan 5an, eta urtarrilean 6an bukatuko da. Aurten, oandala, 3 urte bezala 2 bizikleta elektriko sosketatuko dira, eta sosketia urtarrilean 17an esango da. Aurreko plenuan esan ginen bezala, energia aurrezteko proiektuak martxan dakau. Lehenengo proiektuan obrak abenduan 12an hasiko da, esango dela kaleko argiteritza aldatzeko lanak, abenduan 17an hasiko da, eta aurrik usten da 2 asteko lanak esango diala. Proiektu honekin, esan ginen bezala, argixan kalitate hobetu eta energia aurreraztia da. Egin dugu proiektuen arabera, 135an aurreapena ikusten da argiteritxan aldaketarekin. Atzalde hon danoi. Gobernazioei lotuta hainbat puntu, lehenengua pantaiak, goiko plazan bat jarritxa dakau, eta hainbat plenotan esan duen bezala, azkenian, datorren hastian aurre ikusten da beste 3 pantaiak jartzia, igualdixak laguntzen baldin badeu bintzat, bat jarriko da beko plazan, ambulatu iso zarreko paretian, Moian beste bat, arrauntaldian lokaleko horman, eta 3. bat, Jose Maria Altzibar bide gurutzia, Eladio eta Goiko Eroski dauan urtsen oinarri batein da, bertan jarriko da. Otaren inguruko galdeketa bat egin da, 110 lagunek parte hartu dugu, emaitzak baditzugu, baina dokumentua diseinatzen ari gea eta laster zabalduko dugu berrira. Orokorrian, emaitzetan hobekuntza igarri da, esateako 166 ota zerbitzuakin posik edo oso posik dagoela adierazi deu. Eta ekarpen berrisak ere jaso dira, eta baina arte moduan, hauek ere kontutan izango ditugu urrengo urteko udiei begira.
Parte hartzia aurreko galdekitekin konparatuta desente baju izan da, baina hemendik ere valorazio positiboa egiten dugu. Badirudi normalizatze bidean dagoela gai hau. Hirugarren puntu bezala, linea berde aplikazioa martxan jarri dugu. Hau jasoko zenuten danok etxian, mutriku hobetzeko aplikazioa da. Bertan jartzen den bezala, herritarrek udalakin komunikazio hobetu eta mutriku hobetzeko udalak abian jarri berri deun aplikazioa. Gaur goizeako ja 33 eskera geneuzkan. Aplikazio hau instalatzeko, erabiltzeko arazoak dituzuenok, jakin datorren martitzenean Goiko plazan karpa bat jarriko dela, eta bertan izango gehala, azalpenak emateko, laguntzeko, goizeko 11:30 ordu bat erdieta, eta arratzaldian 5:00 6:30 bitxartean. Auzoz auzoko bilerak edukiko ditugu, abenduak 13, 14 eta 15ean, iaz moduan Xabiel Kulturretxeko hitzaldi aretoan izango dira, presentzialak izango dira eta online ere jarraitzu ahal izango dira, eta online txietatik ikusten ari dianak ere, ekarpenak edo dudak galdetzeko aukeria ere edukiko dugu, iaz moduan. 3 biler izango dira beti bezala esan deten bezala, lehenengo herritxarrak, herritxa bitxan banatuko dugu, goi partia eta behaldia, eta azkenik Pikupe, Urasamendik eta Landa eremuan bizidian herritxarrekin ingo dugu. Eta hoxe, juteko herritxarrok identifikatzen auzoetako eskaera, keja, ekarpen, eta bertan izango gehala erantzutzeko eta laguntzeko prest. Gabonak ere gainean ditugu, eta Gaboneko argixak eta zuhaitz ere bidian dira, bisarra auzoetan jartzen hasiko dira, eta datorren astian parte sarrian ibiliko dira, argiteritza eta zuhaitza jartzen, baina argixak kontzesio eguneako biztuko du, abenduak 8 eta iaz bezala gabeako atzenengo ditugu argixak. Honetaz gain, 2 lizitazio prozesu martxan jarri ditugu aste honetan, bat da Miskiamendiko herri bidian lurraren mugimendua konpontzeko edo egonkortzeko obra gauzatzeko, eta bestia Galdona auzuan, gasolinera paretikan Galdona arte dijoan herribideko obra egiteko. Miskiamendiko lurraren mugimendua da, iaz sasoi honetan oso egualde txarre hontzan, euri jasa ondixak, eta horren ondorioz luperixe izan zen. Urtean ziarre bertako auzotarrekin hainbat bilera inditzugu, eta horretaz gain ikerlurri bilida bertako lur mugimendu hori aztertzen ere, eta azkenian badirudi badatorrela obria, hoxe konpontzeko. Miskiarako 154.489 gehi beza aurre ikusi da gehixenez, eta Galdonarako 115.480 euro gehi beza. Bestalde, irisgarritasuna lotuta, ia zein zan irisgarritasun plana, eta artean ezintxasuna daukaten herritxarrakin ere hainbat bilera inditzugu, eta guretzat lehentasun handixa dakan gaixa danez, eta herritxarrak eskatzen digutenak ere lehentasuna dakenez, abenduak 5ean hasiko da obria, Goiko plazatikan Atxitxin kale hasieran dauan itxurri arte Arlauza jarriko da. Eskerreko aldian izango da, batzuk isata dauan aldian, puntuiko altuenian gomendatzen dalako, uraintxikan, eta datorren urte hasieran aurre ikusten dugu itxurritxikan, Goitxiberako terraza arte, ere Arlauza jartzia. Holaia Goiko plaza eta Samikoia lotuta eukiko gendun Arlauzakin. Eta honetaz gain, eta honi lotuta, Eleiza Atzia, Domingo Ibaibarriaga eta Eulejo Eulazia da Kaja Laboraletekan Goiko plazaino, eta Bajada Atxitxin edo Atxitxin aldapako kalia ere proiektuak martxan jarri ditugu. Bai eskaietak, eta baitxa bidian ere Beko plazara arte. Eta amaitzeko esan, ikastola kanpuan, parkia eta berritxu gendun, baina basagoan txoko bat aurreskolakoak erabiltzen duena, parke txikixa esango deu, oaingo legalizan lur berrixa jarri da, itxituria ere bai, eta aurreko hastian parkia beha amaitxu da, parke txo bat egin da, egitura batzu jarri dira aurreskolako umiek eta ikastolako 2 urteko txikixek ere erabiltzeko.
Bai, atzaldean. Migrazio arlotik, aipatzia ekainetikan batu gabe gozen, eta hasi gehala berriz kulturartekotasun taldia martxan hasi dela. Migraziorako aholkulari bat eukiko deu bide laguntzeko ze makina bat landak hau etxeko, eta baliabide horrekin suposatzen da gauza gehiago martxan jarriko ditugula. Abenduan 10 giza eskubideen nazioarteko eguna eta abenduan 18 migrantien nazioarteko eguna, eta egun horre bisak lotuta, ohandikan ekintza danak ez ditugu zehaztu, baina bi bai eta nahi ditut hemen aitxatu. Abenduan 10 zapatua dela, elkarteratze bat ingo deu eguerdiko ordu batetan, hemen Goiko plazan, ia zein gendun ere, egun hortan, eta ikusi deu aurten ere komenigarria etxia, gainera zapatua da, eta jende desente on leike Goiko plazan. Eta bigarrena, 3 ikastetxekin elkarlanian, eta gai horretxe bisak hartuta, eingo deue plastikako arluan eingo deue lan batzuk, eta lan horrekin jarriko deu Zabielen abenduan 19-23 beuren lanen erakusketa bat. Eta horretxek eta jungo gea martxan jartzen dian beste ekintzak eta jungo gea esaten baitza. Pikuk esan deu kirol gala, eta orduan izanen biak ere kultura gala ere engo deula, ez geak itxi izango, 23an engeuguk, zuek 16an engo zuek, gero Santo Tomas 17an izango da, kultura galan ere, gonbidautaro elkarte danak, eragile danak, eta alderdixak bai, klaro, bai proposatzeko, hautagaiak eta baitxare bozkatzeko, albada, zuek etxezuen moren bozkau gabe lortuko bagendu, geixengoz adostia, zoragarri. Hori lizake harren, hortako, iake mikrofonoak hau nia elkartiak animatzeian, proposamenak itxea eta bozkatzea ere. Gero, animatze lan, antzerkiaz blaie bado, martxan hor ez da behar animatzei, mutrikuko sondo erantzutze jo antzerkixei bakizue, ateatzen dianeako saltzen dia sarredana, bukatzei orduan hor ez da gauzeikan, baina bai aprobetxau berriz, eragileak eta elkartiak eta, herriko taldiak parte hartzeko inaidan trivial edo euskerien mutrikuko ezagutza hori jaso nahidan talde joko horren parte hartze hortan, osatze hortan, ez da, nahi da, eragilea parte hartzea, eta euron ustez importantia dan informazio hori ematia, jarri diala harremanetan jendiekin, baina, eharralitzakela hortan parte hartzea. Eta beste, gero, bukatzeko, bukatzen da biela hezkuntzan egin da, parkien da, parte hartze prozesu hori bukatzen dauela, eta ia lasteguiko itxugu emaitzak, ikastetxeak eta ikasliak, eta nausixak, eta migrantiak, eta danen hitza entzun da, laste, pentsatzete jaukiko ere leskura, osake, emango zatzuela berri. Arratzaldeon, komentatzeko baitxere batzuk komentatu ditut garoak, baina joan dan barixakoan ataginula, ipini ginula bizitazo prozesuan, Iriagirreko urbanizazioa eta igugaiuaren obra, eta 312.000 euro gehi-bezeko aurrekontu batekin atera dela, eta baitxere egun berdinean, barixakoan jarri ginen, dentizi inguruko urbanizazioa eta parkalekuaren obra. Honen aurrekontua 236.295 gehi-bez. Orain, barixakotik kontatzen hasitza, 20 egun natural aska enpresa ezberdinak beraien proposamenak aurkezteko, eta hor, ze enpresa aurkezten dian, eta martxan hasten gean. Idea da, urrengo astietan, Jose Maria Alzibar eta musika eskola batuko dituen igogailu ere ateratzia, eta datorren astian baiateko dugula, astelenian edo martitzenian asko jota, anai arte biltokiko lizitazioa. Horixen. Erki, eskerrik asko da noi. Bakudeak eta kontuak eta aipatuta sartuko 3. puntuan,
Eta hirugarren puntuan dakau, Mutrikuko herritarrek babesdikearen luzapena onartu edo baztertzen duten erabakitzeko erreferendum eskaria, gaixa, aspaldi txikan dakau herrixan, baina udalei zuzendu zitzakonetik, uste pare bate aldiz ere mai hontan hartu dugula izpide, eta batzar batzuetan ere hartu dala ez da izpide. Esatentza moduan, txosten juridiko bat eskatu zen, txosten juridikoaren berri batzordian gobernazioan ez da. Aurkeztu zen, banatu zen eta komentatu zen. Eta orduan, 785 legearen 71. artikulua aintzatetziz. Beraz, txosten juridiko hortan oinarrituta, gure proposamena izango da eskari hori ontzatez ematia eta bertan bedala atzia. Xabi, Inigo eta Xabi. Bai, geuk ere, ez gara gexi luzauko, iraileko plenuan, zabal adierazi genduen geure iritziak gai honen inguruan. Azkeneko astietan ere, danborsaleko, kideekin egon elkartuta, eta han ere, geure ikuspuntua adierazi dixeu. Eta, nahi deu, labur. Azkeneko plenuan aipatu genitxun 3 puntu azpimarratu. Lehenengo puntu ez azpimarratze ginen, dikia jatorrizko Errusian bukatu biazela uste gendula, tala izi usten deu. Oain dakaun dikia bukatu gabeko dikia bada, era prekarisuan, arriskuz beteta, eta usten deu horren beste urteta gero ordua dela bukatu, eta inguru hori txukun eta bihar da mesela lagatzeko. Bigarren puntu nagusi bezala esate ginen, oain ingo dina aktuazioak dikia bukatzeko izango diela, eta ez dela beste eserrere egingo, eta Eusko Jaurlaritzak, hartuteko konpromisua, idatziz udalontan sartuta do, beraz, konpromiso hori badakau. Eta hirugarren puntu bezala aipatzen ginen, erreferendum honi ez ziola ikusten bideik. Eta ja, gaurko puntuakin lotuta, geuk ere, esaten gendunan edo berriz afirmau da berretxi, ez? Iruditzako iraian hasi zela obrak, ointxe alkati eta garoak ere aipatu du, ez laia datorren astetik aurrera, kamioia martxan hasiko diela kanteratik arrixoak eta ekartzen, eta beraz, atzea huelteik ez dakan. Gai baten inguruan, galdeketa bat, erreferendum bat planteatziak, ez dizuk uste sentidon direk. Nik uste dano jabe gehala dik hori bukatu ingo dela, atzea huelteik ez dagoela, orduan erreferendum galdeketa bat planteatzia, gainak gehixua indio, udalan eskumen estanean, benetan gu bentsat ez dizu ikusten zentzion dirik. Beraz, hau esan da, Mutrikuko EAJak, Mutrikuko PNUek ez doala galdeketan parte hartuko, ez antolaketan eta ez da bosketan ere. Eta buskatzeko, bai eskerrak nahi dixeu eman, azkeneko astietan, batute hongean danborsaleko kidiei, bakoitza bere posturan, bere ikuspuntuakin, baina errespetu guzti zehongea, giro honian esango geunke, eta benetan, iruditzako bilera emakorrak izan diala. Datozen urtietan, behin dikia bukauta, batzartu beharkoa, geixotan ere, gure, hor barruan zer nahi duen, zerrez erabakitzeko, lantzeko eta eztabaidatzeko, eta gu hor presten goga, duda gabe. Ni pizkat apurtxo bat geixo luzatuko nahi. Batetik, alkatek eta garoak aipatu dizuten, nolan ja mugimendu hasi dela, hasiko da, datorren astean, kamioiak hasiko dian martan, zoritxarrez guretzako, zoritxarrez. Ni, lehenko nahiko nuke, ipatu, pizkat gogoratzeko honok zein ziren danborsaleaken eskariak mozioan. Bata zan, Eusko Jaurlaritzari Mutrikuko porturako dauzkan asmoen inguruko azalpen garden publiko eta zintzoa exigitzea, hori zan eskari bat. Bigarrena zan, herri galdeketa gauzatu eta emaitza jakin bitxartean
lanak gelditzeko udalak bere esku izan badituen baliabide guztiak martxan jartzea. Eta hirugarrena zen, erreferendumaren emaitza errespetatu izan dadila. Bueno, gu bere momentuan osoko bilkura hortan batetik saiatu ginen, danborzaleak beraiek aurkeztea mozioa esan lortu, eta bestatik saiatu ginen ikusten bideragarri zela. Bideragarri izan litekela behintzat udalak antolaturiko herri galdeketa bat. Bueno, horren ondoren, udalak hartu zuen erabaki izan zen, alkateak aipatu duen bezala, txosten juridikoak eskatzea. Bi txosten juridiko dauzkau, bata Mutrikuko bidezkariak inikoa, eta besteak, kanpoko ekain abokatuei eskaturikoa, kanpoko iritzi bat ere jasotzeko. Azteko nahiko azalpen hauek azteko nahiko ginen aipatu, eskertu eta baloren ipini behin eta berriz danborzaleak egin duten lana, egin duten kontzientzia eragina, eta lortu duten zabalkundea. Izan da, deno dakien bezala, erreferenduma bultzatu duten talderik irmoena, irmoki defendatu duten taldea, eta azkenean ipini gaituzte udaleko 3 taldeoi, enplazamentu baten. Testu inguru hontan, enplazatzeko eskatu digute. Eta, gutxura bera, talde bakoitzak gaude kokatzen, enplazamentu hontan. Esan dut, bi txosten zeudela, txostenak bisak eskorrak zian, alkatek aipatu du, biak, aipatzen duten nolan udalaren eskuduntza ez den, eusko portuetako eskuduntza denez, ezin dia legez, udalak ezin du legez, herri galdeketarik edo erreferendumik bultzatu. Gu nahiko ginuke pizkat txosten honen inguruan ekarpen batzuk luzatu. Orduan, zuen baimenakin pizkat gauz batzuk aipatuko ditu txostenen inguruan, guretzako nahiko interesgarriak izan dienak. Hasiko nahi, Mutrikuko idazkariak eginiko txostenaren inguruan, idazkaria azten da referentzi batzuk hartzen. Ze legedi hartzen duen referentziatzat. Aipatzen ditu 6, deigarriak iruditu zaigu, adibidez, toki araubidearen oinarriak arautzen dituen 7.985 legea. Horrek joku asko ematen du. Bestia, herri galdeketak, gure herri galdeketa bideratzeko jarraibideak arautzen dituen udal ordenantza. Aipatu dana, lehen. Bestia, eusko legea 2018, Euskal Erkidegoko portuena eta itsasgarraioena, esanguratsua da, baita ere. Orduan, legedi hauek oinarritzat hartuta, egiten dugu pizkat esposizio bat, ez? Eta hemen, 3 punto nagusekin hasten da, eta irakurtzea guztien dut merezi duela, ez? Literalki irakurri dut, Esan dako moduan, Mutriko udalean hainbatetan landu den gaia izanik, herri galdeketena eta bere ingurua barrena. Ondoko txosten juridikoak egin dira, hainbat aspektu eta kuestioa aztertuz eta iritzi juridikoa azalera araziz. Hau da, pizkate egiten du retrospektiba bat, ez? Mutrikoen egin dan, gai honen inguruan, herri galdeketen inguruan, egon dian momentu edo hitoak, ez? Orduan, beak aipatzen ditu bere txosten propioak, bere momentu ezberdinetan egin dituen txosten propioak, ez? Orduan baten da, lehengoa, udaleko idazkari kontu hartzailea, 2014ko azaroeran 13koa, Mutrikuko udalak zabor bilketa sistemaren aukeraterako egin nahi zen herri galdeketaren legezkotasunari buruzkoa. Honen arabera, herri galdeketaren objektua udal eskuduntzakoa izanik, legezkotasuna betetzen zuen. Baina udalak planteatu zuen prozedimentua aurrera eramateko ez zetorren guztiz bat legezkotasunarekin. Zesan nahi dugu, galdeketa hau egin zela. 2014ko azaroan. Hemen dago txosten bat.
legezkotasunarekin bat, ez etorren referentzia egin zuen bere momentuan, txosten bat egin zuen. Bigarrena, udaleko idazkari konturatzaileko 2015ko aprilaren 28koa. Herri galdeketa bideratzeko jarraibideak arautzen dituen ordentza proposamenaren legezkotasunari buruzkoa. Honen arabera, ordenantza hau udalen eskuduntzen artean ez legoke. Baina udalak eta lehen astuin zaita aipatzea, guk zaborren inguruko galdeketa babesten genuen. Osea, guk bai babesten genuen aurrera egitea gure taldeak esan nahi dut. Eta bigarren hau, herri galdeketaren inguruko bideratzeko jarraibideak arautzen dituen ordenantza proposamena. Esaten du, udalen eskuduntzen artean ez legokela. Baina udal honek atera egin zuen. Guk ere babesa eman genion horri. Atera egin zen 2015ean. Ez hori bakarrik. Idazkariak aipatzen du, 2015eko txosten berdinean aipatzen du, burutu daitezkeen herri galdeketen baitan lotesletasunari buruzko adierazpenaren legezkotasunari buruzkoa. Honen arabera, burutu daitezkeen herri galdeketan baitan lotesletasuna zehazten duen adierazpenik ez du legezko babesik izango. Baina udalbatza honek gure babesa ere aurrera atera zuen. Hain zuzen ere, deigarria da hor adierazpen hori. Guretzako garrantzia handia daka, ze ondoren erabili da herri galdeketako bigarren artikulua guk udalak duen eskuduntza falta onartzeko, ez? Orduan, adierazpen hori, a ber. Bai. Hemen, bigarren puntua, adierazpen hau, udala honek 2015ean atera zuen adierazpena, onartu zuen adierazpena, esaten du. Eskumenaren arabera ondoko moduan jokatuko da. Udalari dagokion kudeaketa bada, nagusitzen den emaitza bete egin beharko du. 2. Udalaz gaindiko erakunde batena denean, udalak emaitza nagusia defendatu eta bultzatuko du erakunde horren aurrean. Hori, eta guk hori ere babestu gunean bere momentuan. Bueno, horrek jarraitzen badugu, pizkat, txosten honek pizkat aztertzen, ondorioa, jarraituko dut. Bai, aipatu nahi nuena, bigarren artikulua, herri galdeketaren araudizan jasotzen den bigarren artikulua. Hau nahiko mamintxua izan da, eta nahiko eztabaidatu dugu batzordetan. Dia bi esaldi batez, herri galdeketaren objektua ez balitz udal eskuduntzakoa, eskari horri dagokion administrazio publiko eskudunari igorriko zaio. Hala ere, udalak eskari hori bultzatuko du bere eskuduntzen baitan. Irakurmen ezberdina daude, ekainek egin du irakurmen bat, gure ikuspuntutikan oso interpretagarria dela, honen ulermena, baina lehen aipatu dudan adierazpena herri galdeketan araubide honekin batera bozkatu zena eta onartu zena ikusita, espiritua zein zen? Espiritua, behintzat gure ikuspuntutik guk hola ulertzen digu, zean, udalaren eskumena ez bada, dudari gabe, galdeketa ateatzen dena, udalak beteko du. Eta ez bada, udalak defendatuko du dagokion erakundeen aurrean. Orduan, hori aipatu nahiko genuke. Gero honekin jarraituaz, bueltatu nahi nuke, lehen aipatu dudan 2005ko txosten honetan, azkenengo partean, ez? Hor, idazkariak esan du, alor honetan indarrean dagoen araudi murritzaren arabera, herri galdeketak baimentzeko eskuduntza esklusiboa estatuarena da. Errefundenduei buruzko 2009 lege organikoak zehazten duen modua. Eta gero, aipatzen dugu,
Azkenik, aipaturiko arau, txosten eta sortzen diren planteamendu guztiek amaieran, toki araubideen oinarrek arautzen dituen 7. 1985 legeko 76 garren artikuluan daukate zeinak zein, herri galdeketak baimentzeko udal eskuduntzakoak izan behar direla dioen. Bai idazkariak eta bai Ekain abokatuak artikulu bat edatzen dute. 7.1985 legean agertzen den bezala, gazteleraz irakurriko dut, holan dago. De conformidad con la legislación del Estado y de la comunidad autónoma, cuando ésta tenga competencia estatutariamente atribuida para ello, los alcaldes, previo acuerdo de la mayoría absoluta del Pleno y autorización del Gobierno de la Nación, podrán someter a consulta popular aquellos asuntos de la competencia propia municipal y de carácter local que sean de especial relevancia para los intereses de los vecinos, con excepción de los relativos a la hacienda local. Este guste, ez zaborrekin, ez hau onartu zenean, estatu zentralari baimenik eskatu genionek. Beraz, hori kontutan hartzeko. Eta azkenean, ondorioa, bere aurreko guztiak gantzeko harturik, herri galdeketaren bideratzeko jarraibideak arautzen dituen ordenantza bat jasotzen duen xedapen orokorraren udalen orokorren onarpena, udalen eskuduntzen artean ez leguke. Baina egin dugu. Borondatea zegoelako eta egin dugu. Segiten dut, ekainen txostena, pizkat antzerako argumentazioa daka. Baina hemen txosten honetan, deigarri iruditzen zaiku, jurisprudentzia ateatzen du, eta jurisprudentzia horren barruan aipatzen du Castro Urdialeseko kirol portua. Hor, Castro Urdialesekoak eraman zuten beraien galdeketa Espainiako auzitegi gorenera. Defendatzeko beraien eskubidea hau bultzatzeko. Orduan, Ekainek honekin ze argumentatzen du, ez dela kasu berdina, baina esaten du. Consideramos que la consulta municipal promovida por el Ayuntamiento de Casturdiales, singularidad del emplazamiento elegido para ejecutar el puerto deportivo de la ciudad, que comporta remodelar la fachada marítimo-terrestre y que con el entramado urbano existente entre el paseo marítimo y el malecón, calificarse funcionalmente de equipamiento local, atendiendo a las características, esan nahi duena da que atiende, que hay competencias municipales afectadas. Por lo tanto, eskubide hori bermatzen du. Ze egiten du gero Ekainek esaten du, mutrikuko kasua ez da berdina. Zetxik hau hemen ez du ikutzen mutrikuko plangintza urbanistikoa ez du ikutzen eta beraiek eskumena daukate. Gure ikuspuntua zein da? Olako jurisprudentza baldin badago, egin alden eta ezin den artean dagoen marra oso aldakorra da. Casturdialeseko kasua, mutrikuko kasutik oso urruti ez da egongo. Zergatik? Guk argi dakau hor azpiegitura bat dagoelako. Naiz eta Sabirrek aipatu ez dela egingo zer, guretzako hor kirol portu bat egingo dalako eta ikuspuntu horretatik, behintzat, hau da erreferentzi bat guretzako nahiko deigarrixa kontuan hartzeko. Ez esateko hain errez, eskuduntzarik ez daukagunik. Guzti honekin, zer esan nahi dugu? Mutriku momentu historiko ezberdinetan, herri galdeketa 2004an, herri partaidetza bultzatu zuen araubide baten bitartez. Partidoko horatzen dugu, aipatu ginen, azkeneko bilkuran, aipatu ginen, zetarako alderdi guztia presente egoteko udal batza hontan. Egin zuen pauso hori. 2014an, Zaborren, bilketan, erreferenduman egin zen, galdeketa egin zen. Zergatik? Interes handia genukan. Hiru alderrizio nahi ginen galdeketa hori aurrera atatzea. Idazkariak esan nahi, bere txostena egin zuen. Berdin da, egin genuen. 2015an, herri galdeketak egiteko ez bakarrik araubidea, baizik eta
adierazpena aurrera atera ginen. Ointxe gertatzen da, gure ikuspuntutik ez dago borondaterik galdeketa formal bat aurrera ateratzeko. Nagusiki, udal honetako bi alderdi nagusien partetik. Ez daukate borondaterik. Ez daukazue borondaterik. Eta guzti hau zergatik usten dugu. Usten dugu jarri direla urrengo etapan, hau da, janda euki behar dugu obrak hasi diela, jadana martxan dagoela, kokatu gaitezken urrengo etapan. Pentsa dezagun zer egingo dan herri hondan, espazio hortan, obra horiek burutzen direnean. Guk ez da gaude inolaz ere espazio hortan, baina bai ikusten duguna da, hemen, kokapen honek, esaten duena da, segurtasunaren argumentua ez dala sostengatzen. Ez dala sostengatzen. Hau da, Eusko Jaurlaritzak orain aurrera atera nahi duen obrak luzapen hori ez daka segurtasunenin inolako erlaziorik. Denok dakigu zergatik egin zen diki hori, egin zen moduan, egin zen diseinuarekin. Esan segurtasuna begirakoa, baizik eta kanpoko portu bat egiteko. 2022 urte hontan, helburua, dikia luzatzeko helburua, ez da segurtasuna izteko, ez da segurtasuna bermatzeko, ez da dikia indartzeko, dikia reforzatu alda dagoen tokisa, da hor dagoen lamina aprobetsatzeko. Zetarako, ikusi dugun, kostalden ikusi dugun bezala, kirol portu bat eraikitzeko. Guk oso argi dakagu. Eta guk, etapa hortan, kokapen hortan, parte hartze hortan, ondorengo parte hartze hortan, ez dugu gure burua ipini nahi. Ez dugu nahi eztabaidatzea hor jungo dian 410, 400 pantalan edo 357. Ez dugu nahi jakin ia aparkaleko jungo den hemen, kotxien aparkalekoa edo hemen, edo kantina ipiniko dugun hemen beste bat edo hemen. Guretzako eremu hori da eremu publikoat, orain momentuan denok aprobetsa dezakegu. Diki hori luzatzen bada, denon diruakin ordandu ditugun obra horiek, izango dira eremu publiko hori eremu pribatu bat bilakatzeko. Horren etekinak ez du gure herriak ateako, baizik eta Eusko Jaurlaritzako portuko zuzendaritzak. Hori denok dakigu. Eta gu nahi diguna da, aprobetxamendu hori jarraitzea, hori, publiko hori jarraitzea. Eta hortako bide bakarra da ez egitea. Guk, badakit, aipatu ez zuten nolan obrak hasiko dian, dana janda eki behar dugu, ez. Dikia ez diogu, ez genion zentzurik ipintzen, ez diogu zentzurik hartzen, eta ez dugu argumentu baina janda dagoenez, zetakoen galdeketa, Xabier, ez dugu konpartetzen inolaz ere. Galdeketa hori egin behar da. Guk nahi izango genuke galdeketa hori egitea ganoraz. Ganoraz, hau da, udala bultzatuta eta benetako zintzotasunez ia herri honen pulso nondik nora doan. Azkenean egingo da galdeketa bat, danborzaleak elkarteak bultzatu eta indar handia egin duelako. Eta galdeketa horietan guk bai parte hartuko dugu, eta guk bai defendatuko dugu jendeak, bai bultzatuko dugu jendeak, edo behintzat animatuko dugu jendea parte hartzea. Gure postura dudaigabe izango da ezezko borobil bat. Baina bai, hau da, zoritxarrez, hau da, galdeketa orain arte duguna, eta eskertu berriz, danborzalean lana. Bueno. Nien naiz hasiko balorazio juridiko iketzen, ez dagokidalako eta ez dakitzelako. Baina mai hontako hoi, normalian, nik ala ulertu izan dut beti, txosten juridikoak nahiko lotzen gaituzte. Horreko bota dezuzen edo zalantzan edo interpretatzeko bidian ipini dezuzen horrek ez dut uste mai honi dagokionik interpretatzea, izatekotan ere batzorden baten eta dagokion, kualifikatutako teknika isakin alkoholiak ez debatitzu, baina ez mai hontan, ez da eta momentu hontan.
Edozein kasutan, olako balorazioetan da sartu gabe, bai iruditzentzat aldiala matizatu tokatzen zakun neurrixan, hau sartu naiz pixkate danon hitzetik hizketan. Aipatzezu 2004, 2014, 2015 eta 2002, ezta? Bueno, hor, ito ezberdinak eta doz, baina nik lehenengo eskutik eta bizi zendakoak bi izan dialako, bisak aipatuko txut, 2014 da 2002, eta txostenian, eta txostenetik aparte ere, nik, guk, zuek eta haiek, dakitxelako izan dela, bestela ez neuke esango, baina nik, esango nuke guk, zuek, eta danbortzaileak ere bai, badakigu 2020an udalak ezin duela herri galdeketa hori antolatu ez dalako bere eskumena. Danok dakigu. 2014an ez dalako gure eskumena. Gustatu edo ez gustatu. 2014an aldiz, danok zakigun, eta danok dakigu, geure eskumen kontu bazala, zaborrena. Beste kontu da, galdeketa hura nola formaldetik eta nola antolatu zen, eta bai, aipatzen dezun txostenetan eta agertzen dian ohar horrek eta zehozen nahiko dugu esan, ez dakitzen nagoain momentuan, baina eskumena propioa eta geuria zen, oain ez bezala. Berez itxasuna hori da. Horran, 2022an esatia mai hontan ez dagoela galdeketatxeko borondaterik iruditzen zat askotxo dela, eta iruditzen zat borondati eta ez talaiatu kontua, eta gatu dela ahalmenian. Mai honek ezin izan deu herri galdeketa bat antolatu. Ahal izan basoan, eta antolatu espazuan horria borondate kontuan sartuko inan. Orduan, erraza dezatia, borondatik ez dakazu eta ez da etxen, baina iruditzen zat, horrekitz potolotxuak diala. Hori, bueno, nire zea, Momentu baten hitza nahiko neuke hartu, ze borondatiaz gain, da txosten juridikoaz gain, adibide garbi da dakau bastanen, bastan baiaran 14 eskualde doz, eta 14 auzo alkate doz, eta magna enpresiak esan zua meategi bat, proiektu aurkeztu zua meategi jartzeko, eta horren aurrian, bastango batzar nagusiak hiru saiak ere indeu herri galdeketi aurrera emateko, Tiruretan Espainiako gobernuak atzea bota deu, da hain zuzen ere da ez dalako udalen eskumena. Mutrikun ere berdina pasau alzalakuan, beste bide bat hartu reu, torretxikan herri ekimenez egingo da. Baina ezka adibide garbi bado. A ber, aipatu dituan adibidea da frogatzeko egin degula. Gube bai, legez gaindiko eragiketak udalontan, parte hartza bultzatzeko, hori nahi nuen esan. Egin dugu, osea, teknikoki egin dugu. Osea, legezkotasunari bagabez egin dugu. Eta gainera, herri galdeketa jarraibide hori Gipuzkoako boletinean dago sartuta. Ez den nahi. Eta, bai, garo aipatu duzu, 7.900 lega jarraitu bai, ezagutzen dugu, bastanen kasua. Nik usten dut ez dala, beste modu batera esango dut, ez dala borondatez bideratu herri galdeketa formal bat egiteko aukerak. Hola nutzik dut, ez den nahi esango, ez den nahi esan, borondatik ezagoela, esango dut, lagako dut, hori, ez diala benetan gogoakin bilatu bideak benetako galdeketa bat egiteko. Bueno, horretan utziko dugu. Nik uste bakuitzak izan dola, esateko ugasakana edo... Eta bozkatu ingo dugu, babesdikaren luzapena onartu edo baztertzen duten, erabakitzeko erreferendunaren eskariaren aldeko bozka, abstentzioak eta aurkakoak.
Beraz, aurkako 12 bozkarekin, aldeko bozka batekin, erreferendum eskaria baztertuta gelditzen da. Laugarren puntua sartzen bagea, Debakosta eremuko gizarte zerbitzuen prestazio zorroaren baitako lankidetze hitzarmena Mendaroko landa eremuko etxebizitzaren erabilerarako. Ekarri dugu Gainizek emango digu horren berri. Bai, a ber, saiatuko nahi laburretzen. Pleno hontan askotan esan dut, gizarte zerbitzuen eskumenak batzuk jaurlaritzanak, beste batzuk aldundixenak, da beste batzuk udalena diala. Udal askotan bea bakarrikan zoritxarrez ez daiatzen gauza batzuk betetzea, eta orduan Debabarrenian gauzak elkarrekin etxen ditugu, ez, Debabarreneko udalak. Debabarreneko udalakin dakau zora luzeko pisua, bazterkeria sozialan dozen pertsonak hartatzeko, Eibarko neguko aterpetxia, etxerik ez daken pertsonak neguan behintzate jatorduak etxeko dalotako toki bat eukitzeko, eta Elgoibarren dakau bi pisu, bat indarkeria matxistan biktimai laguntzeko eta bestia larrialdi orokorretako. Oraingo hontan, Debabarren eskualde osoa izan gabe Debakosta da, eta Elgoibar Mendaro, Deba eta Mutrikuko udalak sinatuko dugu hitzarmen bat, oantxe momentuan dakaun utzune handi bat betetzeko, eta izango da adineko pertsonentzat pisuak ostatu zerbitzua izango da. Mendaron 3 apartamentu egokitzuko dira, gehien bat egonaldi luze eta iraunkorreta beira, baina aldi bateako egonaldixak ere alko diain premisak baldin badoz behintzat. Langile espezializatuen laguntza eukiko deue, tutoretzak eta bitartekaritza funtzioa betetzeko, baitxa gizarte laguntzako eta gainbegiratze eginkizunetako, eta bihar izan ez gero, arreta pertsonaleako eta etxeko arretako ere bai. Ostatu zerbitzu honen kudeaketa ekonomikoa eta administratiboa Mendaroko udalan esku gelditzen da, baina udal bakoitzak tokatzen sakozen gastuei aurrein beharko dio. Gastuak 3 motatakoak izango dira, batetik inbertziotako gastuak, eta hori biztanle kopuruen arabera eingo da Mutrikuko tokatzezako 5.327 euro. Bestetik izango dira kudeaketako gastuak, eta guztira 2022 urtean 3.000 euro aurre ikusten dira, eta urtero kapeixakin batea jungo dira gastu horrek. Eta azkenak, plazaren kostua dagokizon udalak euneko ordaindu beharko dugu. Hau da, mutrikuar bat deskuiduan juten baldin bada piso horta, gastu horre, mutrikuar horrek eragingo ditun gastuak Mutrikuko udalak ordaindu behar ditu. Bai, igual osagarriak izango dira. Bai. Zati bat, bai, zati bat, bai. Eta, hitzarmena bixar zeinatuko da Mendaroko udalian, onartzen badu behintzat. Eta bixartik aurrea hasitza, urtebeteko iraupena eukiko deu, urtero luzatu halko dana, eta gehixenez 4 urtetan luzatuko da. Beste hitzarmen bat sinatu arte edo berritxu arte. Eta hori zen. Erki, beraz, Mendaroko landa eremuko etxebizitzaren erabilerarako hitzarmenaren aldeko bozkek, beraz, hau batez, onartzen da. Boskarren puntuan dakau, urtero garai hontan ekartzen dugun gai itxusi bat. Diru bilketa alorreko zenbait erreziboren ezestia. Gai itxusiak, igual asko dira, baina hau gintzat izaten da pixkat danoi, zeikutzen gaitxuna, ez? Eta da, kasu honetan, aurten dakartzagunak dia 2018 urtetik udala ezin jasota ditun errezibuak legezko epe bat oten da, eta epe hori gain dituta ja, deus ez duen behar izatea, eta ekintza formal moduan plenotik ekarri bihaia.
Ze errezibo dia, badia ibilgailuen zerga, zaborren tasia, IAE, enpresen aktibitate ekonomikoen gaineko zerga, izio tasan bat ere bado, eta plusbalia batzuk ere bai. Nagusiki dia ibilgailuak eta zabor errezibuak. Eta IAEko zeak. Zaugarrizek danetakoak doz, ikusten da dibidez, jarduera ekonomikoen gaineko zergako hortan ikusten da diala ja itxitxa edo konkursuan edo dauden enpresak, ja aktiboan ez dozen enpresak, bina handikan hor bizirik dozenak ogasunan aurrian, horren sortzen dira errezibuak sortu behar dialako prozedura hortan, baina ez diapatzen. Ibilgailuen kasuan ere, ordoz hainbat kasu, enpresak eta ere badoz, baina partikularrak ere bai, danetakoa doz. Eta pixka mingarritzen izaten da, izenak errepikatu itzen diala urte askotan, ezta? Eta horrean, kopuru itxio baino, kopurua beha hartuta dia 32.800 euro, eta bere hortan kopurua hundixe ematen duan horrek, hartzen dezu eta adibidez ibilgailuen errezibuak kobratu gabe daudenak dia 8.000 euro. Eta dirua da, noski, 8.000 euro, zema gauzaldian egin, 8.000 eurokin. Baina ikusten badeu, ibilgailuen errolda osua, isa 200.000 eurokoa da, eta, bada, porcentaje bat, ez da euskeri bat, baina zorionez, geixenok, herritxar geixenok, geure tasak eta geure zergak batzen ditugu, eta honek dia, esango deu, populazioen zati txiki bat. Baina, hala ere, esan daku ez da. Ibilgailuen esan dut, bestia izango litzake zaborran kontuan 1.300 euro dira, hortan ere zaborrian zenbat isa 1.000.000 euro izaten da, ez? Errolda urte osoko errezibo guztiak, horren 1.300 euro, ez da horren beste ere, kopuru absolutu hartuta, ez da? Baina, horratzeko analizizak, emateu pixkate, mina. Eta horre danetakoak egongo ja, batzuk, inigok esaten dan bezala, askotan urtero esaten zu, kirola, kirolan kontu hori, kirol bezala hartzen dugu batzuk, eta zergak, tasak, pauga bere, hor kongo ja, ez da. Beste batzuk ostea izan like astu itxentzakoenak, beste batzuk igual nahikoa diru ez duenak eukide kasuistika zabal izan dike. Baina, izenak errepikatziak beti emateu, beti berdinei pasatzen bazako, hor zoze bado, ez kiroletik. Zoritxarrez, jarduera ekonomikoen gaineko zergan, niri bentzat numerua, numero bezala, hori iruditzen zat pixkate gogorrena, gure aurrekontuan, jarduera ekonomikoen gaineko zergan, manejatzen dugu 200.000 euroko aurrekontu bat, sarreretan, eta 200.000 eurotikan 6.000 ezin dugu kobrau. Hau da, buelta hauen biu. Eta esatezu, lehen ez gendukan asko, eta gainetikan gitxio, ezta? Baina, hori da pixkat gure herriko jarduera ekonomikoen gaineko zergan errealidadia. Esan behar da, horretan, pentsatulik ez, holako enpresak gitxi aldakau ba, jarduera ekonomikoen gaineko zerga juten da lotuta fakturazioai, da, ez dugu esan nahi, kopuru txikixak daulako, enpresak gitxi dakaunik. Dakau enpresak, diru asko mautz ez duenak. Eta, igual, zehaztasunien behirauta, seguru gauza gehiago, baina orokorrian edo, hori izango nuke, anulatzea guazen errezibuak diala, parkatu, 32.813 euro. Guztira, 164 errezibo.
eta danak ere dia 2018koak. Eta legezko prozedura dan aldetik autokatzen zako. Urteroko komenteixoik, Inigo, Xabi? Hori zizetan ikuan, urtero berdin ez Mikroa. Hori urteroko esan duzuna, urteroko betiko komentaixoak, etxeu eta, ez dakau bizar egitzeko. Zauko saldu dezu. Egiz esan da, ernazio puntura emateu, beti, izen batzuk errepikatzen dirako, baina soluzio ez da garaza. Ordo arazua, eta, bortxeia, haber kapaz gehan horri soluzio bateko, ez da erraza, baina zoz kapaz gehan etxeko. Esan, gauza bat aztu zat, baina esan. Ez, komentatu genduen eta egiz esan, ez genduen hartu kontuan gauza bat. Esaten genuen, 32, nino pentsatuan gitxu izango zala, arrazoi bat itxio. Adibidez, aurten eta iaz ere bai, udako pegatina, kotxeko pegatina jasotzeko baldintza bat ipintzen deuna da, udalakin diru kontuak eta egunian eukitzia, zorrik ez eukitzia. Eta orduan, ekaina buelta hortan, jende pilu etortzen da, astutako errezibuak eta patzea, ez da? Pentsatzen duan, horren eragina hontan ere ikusiko zela. Meakao, oantxe kontuatu nahi, logikoa dela ze, hone dia 2018koak. Horrean, honek, ez zeuen euki pegatinian zeak kezka hori. Horrean hori, pentsatzen dut ikusiko dugula, 2 urte barru pegatinian eragina hortxe ikus daitxekela akaso. Hori, zerrik adio, soluzio zati bat betzat? Zati bat. Osotasun ez dezago behar. Ez da izan. Baina, lagundu dugu. Horrek azken finean erkeztuen doana da pertsona batzuk, alkatek aipatu du, ezintasunez ezingo dutela ordaindu. Situazio egongo dira milaka ezberdin eta bakoitza bere partikularidade eta bere arazoekin. Eta beste batzuk, ikusten duen bezala, gogorik ez daukatela ordaintzeko. Eta hori guretzako da, hainbat bidera esan duguna, da errespetu falta bat beste herritarrei begira. Eta horrek pegatina bat eskaini eta ordaintzia hori da, tristia da. Horren kontura gauza bajatzia tristia da argumento horrekin lortzia. Baina, funtzionatzen badu, udalan helburua izan behar da, alden eta gehien rekaudatzea. Rekaudazio hori erabilpen publiko bateako dalako. Beraz, diru bilketa alorrekoz aipatu ditugun errezibuak ezestatzearen aldeko bozkak. Beraz, hau batez ezestatuta gelditzen dira. Zigarren puntuan, azaroaren 25, emakumeenganako indarkeriaren aurkako eguna, erakunde adierazpena, EH Bildu alderriak aurkeztua eta hainizek emango dugu horren berri. 2022an 9 izan dira indarkeria matxistagatik ireki diren espedientiak mutrikun. Hau da gure herrixan, ez geha oasis bat. Momentu hontan guztira 18 espediente daude irekita eta horietatik 15ek babes agindua dute. 13 genero indarkeriagatik izan dira eta beste 5 indarkeria domestikoagatik. Guztiak indarkeria matxista kasuak izanik. Udal gizarte zerbitzuetan ere egon dira laguntza psikologikorako naiz judizialerako eskaerak. Kopuru hauek mutrikuko herritarrek egindako salaketa eta laguntza eskaeren inguruko datu kuantitatiboak dira. Hain zuzen ere, instituzio publikoetan administratutako indarkeria matxista kasuak dira eta herriko egoeraren larritasunaren berri ematen digute. Baina jakin bezala, indarkeria matxistaren larritasun egoerak hori baino dimentsio handiagoak ditu. Kontutan hartu behar ditugu administratuta ez dauden kasuak baitxa. Datu horietan barne biltzen ez diren indarkeria matxistaren aurpegi ezberdin eta anitzak ere. Azken horri helduz, oraindik ere indarkeria matxistaren aldaera ezberdinak ikusten ikasteko beharra dago, bai gizartean baita gure herrian ere. Indarkeria matxista ez da emakumeen kontrako indarkeria fisikoa soilik.
Indarkeria matxista sistema patriarkal sendo baten ondorioa da. Arazo estrukturala da, eta neurri desberdinetan denok pairatzen dugu. Pasadan ikasturtean egindako berdintasun legearen erreforman azaldu bezala, eta mugimendu feministak urte luzeetan zehar aldarrikatu bezala, indarkeria matxistaren konzeptualizazio irekiago bati bide egin behar diogu. Indarkeria matxista bikotetikat ere ematen baita, beste hainbat alorretan eta beste hainbat modutara. Hala nola, indarkeria matxistaren aldaerak dira, mezu eta adierazpen sexistak, lagun artea kontrolatzea, eremu publiko askatasunez okupatzeko zailtasunak izatea, indarkeria digitala, soldata arrakala, eta bar. Beste eszenatoki batean, sexu erasoak eta eraso fisikoak egongo lirateke, eta esparru bortitzenean erailketak. Azaroaren 25 hau, beraz, indarkeria matxistaren alderdi ezberdinak identifikatzen jarraitzeko eguna izango da. Emakumeei beren askapen, berreskuratze, ahalduntze eta autonomia prozesuetan laguntzeko garaia baita. Arazoaren sustraian eragina izango duten ekimen integralak abiaraziz alegia. Dauden baliabide eta proposamen egokiak babestu edo berriak sortzeko momentu aproposa da. Horretarako, jendarte hau eta herri hau osatzen dugun guztio konpromiso hori hartu behar dugu, eta batez ere erakunde publikoetan gaudenok. Nola? Gure inguru hurbilenean jardunez eta gure kasuan erakunde eremutik jardunez. Horretarako beharrezkoak diren baliabide tekniko, ekonomiko eta politikoak aktibatuz. Berdintasun unitateak sustatuz eta haiei laguntza eskainiz. Guzti hau mugimendu feministarekin zubilanean egin beharreko lana da. Herritarren beharrei helduz eta herritarrak lehen planoan izango dituen politikak eraginkorrak bultzatuz. Horregatik, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeen eskubideak arreta prozesu osoaren erdigunean jarriko ditugu. Haien beharrak eta eskaerak entzun eta aintzat hartuz, eta babeserako, arretarako, erreparaziorako eta berriz ez gertatzeko bermerako politika berriak diseinatuz. Feminismo batzordearekin batera, aurrera eramandako eraso matxisten aurrean salaketa publikoa bideratzeko, mutrikuko protokoloa indarrean jartzeko, egonkortzeko eta hau eraginkorra izateko beharrezko lanak egingo ditugu. Hain zuzen ere, honen jarraipen, ebaluazio eta berrikuspen egokiak egiteko baliabideak aktibatuko ditugu. Kontzientziazio, sentsibilizazio, prestakuntza eta erreparazio lana sustatzen jarraituko dugu, indarkeria matxistak desagerrarazteko bidean aurrera egiteko. Jai giroan ematen diren erasoei erantzuteko eta hauek prebenitzeko protokoloaren garapena bultzatuko dugu, eta hau mugimendu feminista eta jai batzordearekin batera egingo dugu. Indarkeria matxistaren prebentziorako ikastetxeekin elkarlanean hezkidetza proiektua indartzen jarraituko dugu. Gazteak berdintasunean oinarritutako baloreetan hezteko garrantziari helduz, herri parekideago bat sortzeko helburuarekin. Herriko emakumeen ahalduntzea lortzeko jarduerak eskaintzen jarraituko dugu. Herriko emakumeen beharrizanei erantzunez. Hauen partaidetza soziopolitikoa sustatuz eta genero bazterketa erreproduzitzen duten aspektu ezberdinak jorratuz, egoera bera aldatu ahal izateko. Lotune, mutrikuko emakumentzako jabekuntza eskola bultzatzea eta indartzea izango da lan ildo honetan zeregin nagusia. Mutil eta gizonei zuzendutako lanketa berezituak abieraziko ditugu. Afektibitatea, harreman ereduak, maskulinitate ereduak, rol sexistak gainditzeko estrategiak eta parekidetasuna lantzeko besteak beste. Horretarako, beharrezko politikak diseinatu eta proiektua martxan jartzeko konpromisoa hartzen dugu. Eudeleko mozioarekin bat eginez, espazio publikoetan ematen den indarkeria matxistari aurre egiteko neurriak hartu eta kanpainak sortuko ditugu. Esaterako, jai giroko indarkeria landu, emakumeen partaidetza soziopolitikoa bultzatu, autodefentsa feminista bultzatu, maskulinitatea lantzeko espazioak ireki. 2023ko aurrekontuen prestakuntzan murgilduta gauden aldetik, berdintasun arloaren aurrekontutan igoerak aplikatzeko konpromiso hartzen dugu. Eta azkena, gure erakundeak berdintasun sailik ez duen aldetik, berdintasun saila sortzeko proposamena aztertuko dugu dagokion batzordean, eta hori lortzeko bidean, egun hauetan feminismo arloa osatzen eta aurrera eramaten duten giza baliabideak zein baliabide materialak indartzeko asmoa landuko dugu.
Amaitzeko bat egiten dugu mugimendu feministak deitutako biharko mobilizazioarekin eta gure bizilagun eta herritarrei dei egiten diogu mobilizazio horietan parte har dezaten. Manifestazioa bixar izango da, emagunetik ertengo dugu arratsaldeko 7:00. Eta eguardixan ere, eguardiko 12:00etan, udal langileak eta ordezkarixak elkartaratzea egingo dugu hemen Goiko plazan. Guraldetik bat etxen duela adierazpenakin eta gure onarpena dakala adierazpenak. Bai, gure oso landuta dago adierazpen hau, ikusten da gainera egin dana da pixkat herrira ekarri. Eta hori nahiko deigarri eta inpaktu handia ematen du ikustea, irakurtzea gure herrian, kasuak daudela eta hain izak aipatu duen bezala ez gehala oasis bat hemen. Eta gero bestetik sakondu dena eta puntuak eta lanketa potolo egin da bertan eta gure babesa eskaini. Erki. Olakotan, ni neu ez nahi bili, mozionen lanketan da, baina olakotan lehenu ere etorri zangea bi moziokin, da, bakarrakin etorri baldin bagea iruditzen zatore, egongo zala komunikazioa, zuen artekua, batzordekideen artekua, eta olako testo bakarrakin etortzia iruditzen zatori ere eskartzeko dela, eta eskarrik asko indako lan itxio. Erki beraz, azaroren 25 emakumearen ganako indarkeriaren aurkako egunaren aldeko mozioaren aldeko bozkak. Eta 7. puntuan dakau, abenduak 3, Euskararen eguna erakunde adierazpena, pixkat elkarrekin zarratutakoa EH Bilduk eta EAJak, Xabik irakurriko dugu. 2022ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Adostasuna etorkizunaren giltzarri. Euskararen legeak 40 urte, adostasunaren eraginkortasuna. Autogobernuaren eskutik egin du Euskarak milaka urteko bere historian ezautu duen aurrera biderik sendoena. Euskal herritarron ezinbesteko kontzientzia eta ekimena oinarri hartuta. Gaur, Euskararen nazioarteko egunean hain zuzen ere, datu soziolinguistiko zehatzetan oinarritzen den baieztapen hori 4 haizetara zabaltzeko egokieran baldin bagaude, zintzotasunez aitortu behar dugu Euskararen eta Euskaldunon historian orezko tokia duen ekimen bat dagoela aurrerabide horren iturburuan. Izan ere, aurten 40 urte bete ditu Euskararen erabilera normalizatzeko oinarrezko legeak. 1982an onartu zenez geroztik Euskararen legetzat ezagutzen dugunak. Ez da erraza izan bidea. Hutsune askorekin onartzera behartu gintuzten, baina urrats garrantzitsuak emateko bide bat ireki izanak, ospakizunerako arrazoiak ere ematen dizkigu. Hartan dute ezinbesteko lege babesa administrazioaren, irakaskuntzaren, edabideen, helduen euskalduntzearen, lan munduaren eta gizarte erabileraren alorretan, besteak beste, hartu diren neurriak. Hartan du zimentarri gaurko errealitatera ekarri gaituen arautegiaren lege eraikinak. Euskararen legeari indarra eta iraunkortasuna eman dizkion ezaugarria aipatzea garrantzitsua da. Adostasun zabal sendo baten gainean eraikitako legea da, eta hortik datorkio besteak beste eraginkortasuna. Asko zor dio Euskarak adostasunari, eta deus ere adostasun ezari. Adostasuna baitu euskararen etorkizunak giltzarri. Hondamendi luke euskarak ordea adostasuneza. Eta adostasunak borondatea du oinarri ezinbesteko. Borondatea eta eskuzabaltasuna noski. Behar bai dira buru bihotzetan abiaburu eta helmuga ezberdinak ditugunon artean diagnosiak eta aurrera biderako urratsak adostea. Ez da inola ere eginkizun erraza. Bai ordea euskararentzat ezinbestekoa. Ausardia eta zuhurtzia orekatzea eskatzen du adostasun eraginkorrak. Euskarak bai baidaki aldeko egokierak baliatzen, eta badakiera berean behar denean aukera hobearen zain egoten, baina ez du neurri berean denbora inoizko larretan galtzerik.
Neurri berean baitu euskarak ezinbesteko inor ez atzean ustea, eta aurrera urratz bizi bezain sendoz egitea. Eta zinez dira horiek aurrerantzean mamitzen jarraitu behar ditugun ikasgaiak, euskararen mesedetan. Euskal hiztunon eta euskal herritar guztion onurarako, euskal gizartearen kohesioaren alde. Azken lege eta dekretuetan ere norabide ugaritan proiektatu dira adostasunerako hildoak, eta bide horretatik jarraitu behar dugu aurrerantzean ere. Desberdinen arteko adostasunean, bilatuko baitugu beti elkarrekin aurrera egiten jarraitzea albidetzen duen konpromisoaren puntu kritikoa, giltzarria. Hortik kanpora, euskarak galbide lukeen liskar soziala baizik ez. Atzeak erakutzi ohi duenez, aurrea nola dantzatu behar den, aukera paregabea dugu eskura adostasunaren baliagarritasun praktikoa egiaztatzeko. Euskaraldia bizitzen ari baigara aurten berriz ere gure inguru osoan. Izan ere deigarria da eta zinez pozgarria euskaraldiak biltzen duen adostasun sozial eta politikoaren neurria. Baina pozgarri eta deigarria ez ezik, baliagarri eta bide erakusle ere bada adostasun hori. Euskararen benetako ardura praktikoa bere gain hartzen duen gizarte elebidun bat eraikitzerakoan. Hori da euskararen nazioarteko egunean aurten aldarrikatu nahi dugunaren mamia. Euskara babesteko egiten legideak erakusten digunez, euskaraldiak denon begien biztan agerian jartzen duenez, adostasuna du euskarak aurrera biderako lema. Erabileraren aldeko gizartearen eta norbanakoaren konpromiso tinkoarekin batera, ekimen publiko eta pribatuaren arteko lankidetzarekin batera, elkarren onespen zintzoarekin batera. Euskarak batzen gaituelako ez inola ere bereizten adostasuna. Guk bat egiten dugu adierazpenarekin. Gustatu zaigu adostasuna finko oinarritzat hartzea esposizioan, eta besterik ez, musea bera azaltzen dago bere burua. Eta gainera, azken aldi izan jarratu ditu berri interesgarriak, Irulegiko kontua, eskua, eta, hori da, bizkat, pizgarri bat, horrela zeitzeko, mazori honeko, bai. Nik esan nahi noan, zalantik ez dagoela lege babesa betira leharra, ikustia besteik ez baeaen dauan egoeria eta euskarian gainerako lurraldietan dauana ez diferentzia ondixea dagoela, zaniete euskalduntziak eta gaitxasuna gora nabarmen egin doala hemen beste toki askotan ez bezala. Baina, eta hori harrara, onartzia zer lortu da, baina nipsia bilurra matitxo horrekin gelditzia tranquil moruan, ez? Jazta, egin dugu da, irutzat, barakigula guk ondo, euskaldunak irabazten guazen neurrixan, eremu euskaldunenetan erabileran bajatzen guazela ere, eta pentsatet horri ere jarri behartzako larretia, euskaraldixa ere hortako itxen da, ez? Piskate erabileren txapiaztu zagaina, gaur. Hori, erabileria importantia dela, hori bultzati importantia dela, eta hortako norbanakoen konpromiso dudai gabe, baina horrekin batea instituzioen arduria ere eta aukerak ematia nahi doa nahi euskaraz bizitzeko eta aukera horre bermatzi ere interesgarria dela. Nik pixka gehitziarren goguekin ez gartzeko batez ere. Adierazpen honek datorren tokitzi datorrelako, ako batikan dator, Jaurlaritza eta herri eragileen zetikan dator, eta honek zehozeri begiratzen badio ezinbestez, eta legia ere hala aipatzen dugu, autonomia erkideguei begiratzen dio, eta hegoaldeko hiru lurraldiei begirako irakurketa edo etxen dugu, ezta. Orduan, honi izekendu gabe, iruditzen ez, UEMak ere indeu beste irakurketa bat, o beste bat, eta euskararen eguneako, zeuk esan dezuna, azkenengo datu soziolinguistikoak eta ikusitza, Euskal Herrian ikusten da pixka gorak eta badijuela, udalerri euskaldunetan berak adijua. Horrek ere jartzen gaitu beste egoera baten, ez? Ez gaizki gozalako, bestien aldian osondo gaudelako, ez goz kejatzeko, baina gure lehenetik gauzak aldatzen ari dira, ez? Eta hor, guk badakau beste ardura bat askotan esaten duen, ezta? Udalerri euskaldun
izatiak jartzen gaitu zehozetan aurretik eta entxusine hortan jartzen gaitu. Orduan, bueno, atzo edo jaso genduen, beste uemane adierazpena, ez dugu ekarri gaurkuan etzalako tokatzen, baina hurrengoan igual, bueno, partekatuko eta komentatuko dugu, baina hau nolabait autonomia erkidegoko orokortasun nahi begirako idatzia dan moduan, udalerri euskaldunei begirako beste irakurketa bat ere igual interesante izango lintzake, geu gaudelako beste posizio baten ez da. Baina, bueno, gaurkua. Beraz, Euskaren nazioarteko egunerako adierazpenaren aldeko bozkak. Eta ere, hau batez, onartuta. Beraz, gaurko lehenengo 7 puntuak pasauta, 8. dakau erregu galderak. Inigo. Beraz, honen bestez, esandako moduan, hasiera baten abenduaren 1 egingoen duke Ezoizko udal batza, 2023ko aurrekontuak gai hartuta. Baina, bueno, egingo dugu... Datorren ostegunean. Ostegunean, bai. Abenduak bat, osteguna. Eta ordura arte. Erki.